Ni Amaia Lizaran Mendarte naiz, fizikaria naiz eta materialen fisika zentruan doktoretza bat egiten ari naiz gaur egun. Nire ikerketa arlo nagusia materialen propietateak sare neuronales bitartez aztertzea da. Eta konkretuki uretako kontaminatzaileak xurgatzen dituzten materialen propietateak aztertzen ditut. Ni fizikan sartu nintzen, fisika ikastera, txikitatik kuriositate handiko neska izan naizelako eta asko gustatzen zaidalako galderak erantzutea eta pentsatzea eta horiei soluzio bat bilatzea. Eta ikusten nuen fisikak bide hori ahalbidetzen zuela edo galdera batzuk erantzuteko bidea izango litzatekeela. Behin karrera bukatuta ikerkuntzan jarraitzea erabaki nuen eta konkretuki sare neuronalen zientzian zentratu, ikusten nuelako horrek ere beste galdera batzuk erantzuteko bidea ematen zidala eta gehien gustatzen zaidanean jarraitzeko modua zela. Eta hori da nire lanetik gehien gustatzen zaidana gaur egun ere bai, azkenean nahi dudana ikertzen dut eta egunero zerbait berria ikastera eramaten nau lan honek. Eta niretzako oso garrantzitsua da horrelako ekimenak egitea, neska gazteei ikustarazteko zientzia eta fisika eta ikerkuntza beraien bidea ere badela eta batzuk bagabiltzala hau egiten. Eta nire bidean igual pixkat hori ikusi dut faltatu izan zaidala eta gustatuko litzaidake hori gero eta gutxiago gertatzea.